gaurkoan kamera aurrean Josean Elosegi dugu gurekin, bera Irungo euskararekin eta duela gutxi, ba 2021 bateko Euskadiko Literatur Saria jaso berri du eta datozen minutuetan ba bere bizitzan zehar egindako lana ezagutzeko ba murgilduko gara abentura horretan eta lehenik eta behin, bueno, zoriona Josean, nola ez? Horrelako sari bat ez da egunero jasotzen eta ez dakit espero altzenun ba itzulpen honi esker saria irabazteko aukerarik izango zenuenik. Bai, bueno, eskerrik asko. Espero nuen, begia san ez, begia san nik lana egin nuen eta ja nahiko pues antzia nintzen, ez da. Lana egin nuen eta ja aspaldiko kontua da, bueno, joan den urtekoa eta orduan ez nuen, ez. Ez nuen bereziki espero. Banekien noski hor nintzela, baina ez nuen ez. Ba, ez espero eta ez. Eta ez desespero, ez dakit nola zan. Ez ez dago. Eta modu pertsonalean nola jaso duzu sari hori? Zer suposatzen? Bueno, beti da nola baiteko, beti da. Alde batetik ezkergarria da eta nola baiteko rekonozimendua da, ezta? Eta orduan alde hortatik, ba, ondo. Ondo, bai. Lanaren izena gogoratuko dugu, nik kantatu eta dantzatu egiten du mendiak, ez dakit zer bereizten duen itzulpen arrunt bat, saria merezi duen itzulpen batetik, zein izan daitezke ba kontutan hartzen diren irizpideak edo zergatik. Ja, nik ere egia esan ez dakit, nik ere ez dakit, karo. Ni sekula enaiz izan olako epai maiko partaide, eta egia esan ez dakit. Egia da, liburua berezia dela eta bitxia dela, baina literaturan liburu guztiak dira, bereziak eta bitxiak, ez dakit nola esan. Eta orduan, guk lana alik eta hobekien egiten, saiatzen gara, eta orduan, ez dakit zergatik bereziki, zergatik hau eta ez beste hori eta hori egin idazun galdera ba nahiko zaila erantzuten, ez da? Bai, hori xe, bai. Azkenean itzultzailearen figura ikusten dugu oharkabean pasatzen dela askotan, ez? Ez dakit zuk pertzepzio hau duzun edo hala sentitu ahal izan duzun? Bueno, oharkabean eta nik uste dut hala behar duela, ez? Neurri handi batean, hala behar duela. Zuk liburu bat eskutan hartzen duzunien, beti ere kontuan hartzen duzu, lehenengo kontuan hartzen duzu liburua bera, baina baitaren noski jakina liburuaren sortzailea. Eta egiazko sortzailea noski idazlea da. Eta guk askotan liburu asko irakurri izan ditugu, bat ere jakin gabe nork itzulia izan den. Ez? Eta orduan, bueno, alde hortatik kan, ba, nik uste dut hori ez dela berez kontu txarra, ez da? Baina, bueno, bestalde batetik, itzultzailea beti ere oharkabean pasatzen zaigu, eta nik uste dut, neurri batean edo gustatuko litzaigukela guri, itzultzaileoi gustatuko litzaigukela, ba, gure lanaz edo pixka bat edo zabaltxeago hitz egitea, ez da? Guk nolako lanetan nolako erronkak izaten ditugun eta gure lana nolakoa den askotan ba sumatzen dugu behar hori, ezta? Baina beste askotan ez, orduan ez dira. Gero itzulpen kontu honetan itzulpen mota asko dago. Orain literatura zari gara, baina ondo dakizuen bezala ba badira beste arlo asko. Eta nik uste dut hor gure oinarrian dagoena beti ere testua dela. Guk testuak itzultzen ditugu eta testua nolakoa den, orduan guk sortutako testu berri hori, bertsio hori, ze itzultzaileak azken finean bertsioa egiten du, bertsio hori ba, behar dugu, ba, zintzotasunez jokatu baldin badugu, behar dugu ba, jatorrizko testuaren nola baiteko bertsio egokia izatea. Ez dakit nola pixka bat edo eta hori da, azken finean hori da gure lana. Guk lehenkoan ere esan nuen, gu irakurleak gara, irakurri egiten dugu. Baina irakurri egiten dugu
eta gero aldi berean eskaintzen diogu gure hizkuntzako jendeari eskaintzen diogu guk irakurri dugun testu hori. Ez? Eta gure hizkuntzako jendeak nahi duen hizkuntzan, ezta? Kasu honetan euskaraz. Hori aipatu ban dizun, euskara aipatu duzu, ez dakit euskarazko itzulpenen kasuan itzulpen lan hori komplikatuagoa den, kontuz gehiago egin behar den edo zer edo zertan bereizten duen beste hizkuntzetatik. Teorian ez dago alako alderik. Praktikan behar bada euskarazko itzulpengintzaren tradizioa ez da horren zabala eta orduan behar bada igual beste berezitasun batzuk izango ditu, baina teorian ez dago alderik. Itzulpen automatikoan ere orain azken aldi honetan aurrerapen handiak egin dira eta hor garbi ikusi da, ba bueno, ez dagola, ez itzulpen automatikoan ere nik uste dut gaurko egunean euskaraz ere ja sumatzen aldirela, bez, itzulpen automatikoak ekarri duen aurreramendu horretan sumatzen aldela baita ere euskararen kasuan. Orduan hor ikusten da ez dagola alderik, ez? Orain esan duguna, ez da guk gure tradizioa behar bada murritzagoa da eta euskara bera ere oraindik ere neurri batean proiektuan dagoen hizkuntza bada. Orduan zentzu horretan bai baditu bere berezitasunak, ez? Hori xe da, azken finak itzulpenak ere esan dezakegu euskararen parte direla eta euskararen biziraupenerako ba ezinbestekoak, ez? Lotura hori badago eta hizkuntza bultzatzeko modu bat dira, ez? Bai, hizkuntza bultzatzeko modu bat dira, baina batez ere eta beste bestetan eta beste hizkuntza batzutan egiten diren gauzak eta euskaraz ere emateko, ez da? Gure hizkuntzan emateko. Hori ikusten dut hori normaltzat hartu behar dugula, guk ere ba, bestetan egiten diren produkzioak guk euskaraz jasotzea. Bai, eta gainera ez dut uste gauza bera denikan, ez? Azken finean euskaraz irakurtzea edo erdaraz irakurtzea ba bai, jende askok esan dezake, bueno, nik hori irakurri dut erdaraz, baina ez dut uste gauza bera denikan. Nik irakurri dut erdaraz, nik irakurri dut eta erdaraz eta euskaraz ez da gauza bera. Ez da gauza bera. Beti ere badira hor izango da beti ere zerbait, beste punture, beste puntu bat eta izango da hizkuntza bakoitzak baditu bere ezaugarriak eta guk nik uste dut guk euskaldunok euskaraz jasotzen ditugula testua jasotzen ditugula beste modu batean, ezta. Natura dago berba. Bai. Horixe da. Eta lehen aipatu dugu moduan 2020ko Jose Antonio Loidi beka jasotzen duten ere, ez? Bertsoak eta bertsolariak Irunen 19. mendea lan hori gauzatzeko, hemen zaitugula aprobetxatuta, konta iguzu pixka bat, nola? Bueno, proiektu bat da, eta proiektu horren arabera zertan ari garen, ze oandikan ez dugu bukatu, eta, bueno, ba, hemen ez digarren mendean bertsoak nolako ibilbidea egin zuen Irunen eta inguruko herrietan. Baina inguruko herrietan ari garenean, beti ere Irun, Hondarribia, eta behar bada zerbait igual edo mugaz bestaldeko Hendaian eta Biriatun, Pausun eta ez besterik, ez gara beste inon sartuko. Orduan hor ari garena zera da, hor eskainiko duguna izango da bilduma bat, bertso bilduma bat eta bertsoekin batera zenbaitetan bertsolariak, baina 19. mendean ez ezagunak izango dira bertso asko. Lan horretan zer? Ba bueno, ikusiko dugu, eta nik uste dut dela importantena, bertsoa oso eguneroko kontua zela, garai hartako Irunen, eguneroko kontua. Bertsoa da, berez, euskaldunak berekin daraman zerbait. Batzuk dira bertso emaileak, bertsolariak eta bertso jartzaileak, beste gehienak dira bertso horren eta kantu horien hartzaileak dira. Baina hori da, esan nahi dute, eta hori da bildu nahi izan duguna.
Bueno, lanean ari gara oraindik, entregatuko dugu, aurtengo zean, ez dakit noiz izango den entrega, eta bai esan dezakegu aldez aurretik, bueno, behar bada igual larri duraz jasoko duela jendeak, behar bada igual espero ez duen materialarekin topo egingo duelako. Primeran, ba, lan horren ba, esperoan gelduko gara. Bai, hori da, hori da. Eta besterik ere ezin aurreratu, baina lanan ikusten dut oso interesgarri izango dela. Ba, zain egongo gara. Eta era berean komentatzekoa da ere Euskara Irunen barrena izeneko liburuaren egile zarela, Irunero aldizkariekin harreman estua du, ez? 15ean behin liburu horretan plazaratutako artikuluak partekatzen ditugu eta kontaiguzu pixka bat, Josean. Imaginatzen dut, bueno, liburu horrek oraindik nolabaiteko erabilera baduela egungo Irunean, ez da? Interesgarria badela. Bueno, ikuste dut interesgarria dela eta bueno, hori ere bildu, beste bilduma bat da. Hor jaso zirenak izan ziren garai batean hemen Irungo lasailen ibili zen, ez bera saileko hermanoa zen eta bueno, garai batean 1949 garren urtearen bueltan, ez? Urte bat gora bera, hemen barrena ibili zen gauzak biltzen, ezta? Euskarazko kontuak biltzen eta bildu zituen, bueno, guztiz materiala, pues era askotakoa da eta holako pitxiak jaso zituen. Eta aldi berean baita ere eman zituen, argitaratu zituen Elbidasoa aldizkarian. Eta besterik gabe zer egin genuen, horiek denak bildu eta liburu batean eman, ez? Eta bueno, pues nik uste dut gauza interesgarri batzuk badirela, bai. Hori da alde batetik eta gero beste aldetik duela jaztakidea zenbat urte, atera nuen Lopetegi bertsolariaren liburua. Eta Lopetegiren liburuak, Jose Mari Lopetegi errepublikanuen bertsolaria, liburu horrek baluke, egiten ari garen bilduma honekin baluke nolabaiteko lotura, ezta? Bera, Jose Mari Lopetegi 1875ean sortu zen, eta, bueno, bera zen, 19. mendean jaioa, baina guk 20. mendeko bertsolaritzat hartzen dugu. Orduan, gure bilduma honetan ez dugu Jose Mari Lopetegiren lanik eta olakorik argitaratuko. Baina, bueno, hori ere atera genuen, eta primera nahi batzekoa nola ez. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, Josean, kontaiguzu pixka bat, ikusi dugu ez, euskararekin loturiko hainbat eta hainbat proiektutan murgilduta egon zarela. Zer daukazu orain aurretik, oraindik buruan egiteko duzun zerbait duzu edo etorkizunean egiteko bueno, zenuen asmorik? Bueno, beti ere, asmoa beti ere baduzu, eta nik seguruena, bueno, hau bukatutakoan beti ere, bueno, itzultzen segituko dudala, ahal izan ezkero eta buruak eman ezkero, bueno, segituko dut itzultzen. Eta gero beste zertan, ez dakit, ez dakit. Bueno, dakizuen bezala, bueno, nik kolaborazioak eta egin ditut, prentzan eta egin ditut hainbat aldizkaritan, baina ez dira horiek, bueno, ez dakit, nik batez ere nire bizitza izan da klaseak ematea, euskarazko klaseak ematea, Irungoa ekan, eta itzultzea. Eta gero hemendikan aurrera zer hori izan dizut, itzulpenak, olako dibulgazio lanak ere espero dut. Eta gero alde bat utzita dut beste arlo bat, eta hori da nik hitz gurutzatu jokoak eta sortzailea izan naiz, aspaldidanik, aspaldian hasi nintzen, eta hori garai batean arlo hori asko landu nuen,
aterare egin genuen aldizkaria Luma, eta bueno, hor dago beti ere, ez dakit berriz ere horretan sartuko naizen edo, baina bueno, behar bada, behar bada. Primeran ba, asmo horiekin gelditzen gara, Jose, mila esker oneraino hurbiltzagatik. Ederki ba, bain bini eskerzuei.